familia, ikusi zuen hola sartu gana da, erregina bezala, txula, txula. Egite esan bideo txaketak ina gortze, elegante dauden. Finlandia ere gotza aldeatu gala, baina lasa, izetxun behotuko geha eta, venga, gora! Aurrera! Azez, lana, igande dauen, oia, humore sartzeko ere, Finlandia. Aurreko azten hitz eman genizuen, eta gaurko Finlandiarra kriston programa gaula zuentzako. Fin, fin! Ainere! Bezuazen, abia! Zinerdeko! Aurreko astena izin guatzen zea, ze pelotazua jasonen honbi osofan beste egue laurekin. Baste honetan egiritzen zain jasoko deula eta bazpate atetik atea. Zeintzu dian, artekarik! Hau partekarik, hortxe! Antxintxio eta Julian! Finlandiare aileu da, sardotegi temporadea eta gaurre, beti ez eletorriko die beren errubera inosi daulekin, txotxinez! Aixi, gure zara zara! Aixi eta bere kuadrilea! Otza dala, elurra dala, badak eti bili dela. Elurretan, olofazetan, ez da gira. Asi nortziak, asi nortziak, eta hor! Zampionza! Ola zabal, eta azkar gorta. Pugolan arten, pugolare, komentako du eta maizkina txorak erire, bai. De txampionz! Ants, kolaiak! Ola zagazi, perurena, Rufino, eta bestia zeintzan. Bueno, askolaiak! Kotxina! Hau, gai jartzen, gai jartzen, kontu ze honekin, haure zortziko txikitean, zortziko hondilean, hor txibiltzea. Kontu zibiliai, gai jartzea ez bain nahi! Eta nola ez, etxeokok ebai, azkena zango ikegu, baina ez zia importantzi gutxiokok. Eriz magoa, bere trukokin, eta gure irukote espeziala, zentro de diako, Andoni, Julio eta Sekundino! Txekuak, gaur igandia Finlandian eroteko momentua, eta mandua egutxizatzue pakien ez ezue ordu beten, ez zertako ibiliko, hemen ez da honun zilek ez du ezer, ipurdu joi peatu sopan, aste joata Finlandia. Hau, kriston plana! Plane harra, sopa, Finlandia eta kriston parre, gehiago ez zileik eskau. Ta sofartan eseitzeko bi upurri desiatzen egon goianak. Ta sartu daitezela Patxo Telleria eta Mikel Martínez! Patxo Telleria, aktorea, gidoilaria. Odo! Aktore, gidoilari, line zuzendaria. Noa zan bat, la makina de pintar nubes, intzen nun lehenengo, eta bigarrengoa zuzendu zen nuna, guen dela gutxi. Aurten estrenatuko nada, nemekite pa!
Eta bertako aktore printzipalenak hemen ikan pasata daude. Bana, gaina. Lehenengoa, etorri zitzaigun Itziarratientza. Gio handi gutxira izan genitugun biak batea gainea, Gorka Otxoa eta Xarakozar. Eta guen dela gutxi, Barbara goena gaizan genuen bere izte bat inaizpeakin. Bai, bakarri falta dira Aitor Mazo. Bai, Aitor Mazo. Eta... Mikel Laguntzada. Produzio laguntzaileko, jantziteiko. Baina, bidat aktoren artean. Bai, hoxe. Bai, bai, konbidatu behar duzuen Mikel Osada, egunen batean. Hoixe, usta, usta, ekarriko benduke. Oso maitea, egun gainean. Gertatzen da, egun horretan ibili nintzela hor peioren bila edo oso keskatuta. Arritzakoa. Bai, peiokin. Berak esan zian, mesedez, hain behi zaitu. Aktore itxusiak behar genituen eta gure. Hoi ere, esan zian, eta tontuak. Bueno, hemengo fenomeno hau Mikel Martínez da, aktore ikierri, bikaine. Opa, peio. Eta bere seme peio horti daula usten duen. Opa, peio. Mikel Martínez, laro gaigarren amarkadan, maskarada talden sortzaileetako bat. Zer ustezu bagu, Wikipedian da, ondo behitxu dut agarre. Eta gaur egun alkarrekin zabiltze, ez dok hiru bikoteatron. Bai. Zerbait konta hau lan berriena, primizia txiki bat edo, zerbait ez da? Zer lan berri, orain dik estenatu gara dagoena. Hoi da. Bueno, bai, horren mementuz izena daukagu. Nola izena da? Lingua Navajorum. Lingua Navajorum. Izen horrekin ja egina daukagu. Erdia gutxenez. Bueno, kontatu nahi dugu euskararen historioa, Adan eta Ebatik ona, gure modura. Euskara egin aurr, bizi-bizi sartzen dut. Hombre, ez dokiru taldea beste gauza batzuk egiten ditugu, beste gauza asko oso desberdinak, baina ez dokirun egiten duguna da euskararekin jolastu. Euskara zentzioaren marifiesoa, larrua izetara eta euskara zetamogolera. Ba, guk ere hemen jolastuin behar dugu eta nola, ba, genekin un zebiok etortzekoak zinatela, ba, gitarrakin, patxo, ez, nola, hau zuretzako da. Arazo bat dago. Arazo bat. Arazo bat dago. Eta nik kantatuko dut. Ez dit pakean usten. Lasai, guk hemen kulturatuko dugu, goberratuko dugu behar. Ze arazo dago horre joan nik kantatzearekin. Zik egin zukantatzen pixka bat. A ber, zukantatzen, nik esin dutzen. Nire denbora librean horrek ez du aipatu behar. Nire denbora librean. Osa, zu kantatu aldo zuzua bakarrik, nik ez dut parte hartuko. Aitzi, gu baino gehiago diskutitzeu. Ez insistitu, ez dut nahi. Ez dut nahi, parkatu baina ez dut nahi, nik ez dut kantatu. Baina ez dut nahi, baina ez dut nahi. Ez dut nahi, baina ez dut nahi ikusi egiz, ez dut. Zeme galduaren balada. Ai, ba! Peio! Eta gitzatzen duzuen. Eharra indetik. Peio, peio. Rimbau etorri dukitaz galdezka eta gu erire zain geundela esan zitua gu ezin zela espaldia saldu etxetik non nago etxetik agertu gabe batenaki zuretzak berdin dira asteak eta jakina nik ere nahi nuke izan jakina nahi nuela baina mundua ez da beti jai inoz guztea ere bai norazoaz gauzantu guztietan kalean gu, kalean be batek dakin norekin eta norekin eta zein zure laguntzarrekin seguro zure kuadian, zure kuadian moskorra franko eta gainera zon non ibili zinen atzo bart parrandan ibili bart parrandan ibili baina non edo zein herriko jaseta la seguro droga kartu zenit dagoen duzia. Pilula hartu zenuen. Bi, ez nahi zolda gogoratzen, ez nahi zolda gogoratzen. Ez nahi janko maitea. Iru, konkoa bete diru, konkoa bete diru. Dik ematen dizudan, ha? Lau, sardina bera, lau. Baina engantzatu da zen. Ez da posible! Seguro zale! Egin jatak. Mundo guztiak hartzen du eta zu. Zerriatik. Beto eskintzen dizuten ean zu beti esan behar dut. Hori da. Baina ez, zu beti eta. Eta bai. Eta hurrengo egunean. Zelena, jaio dorena. Aste buru santo zangijija eta orain. Mega, altza, altza, altza. Ekiak eba, ez da, garria zantzatuko, ez dakit noren antzaduen zen nik. Ekitzen nahi segunero, meiarra bilbetan. Ama sortze uste nituenetik, antzerkira egitera joateko. Zuzendari jaunak agintzen ziguna, txintxo egiten beti. Oh, irun ezaketa. Irun diateta. Astalka zaketa. Astalka diateta. Bika ezaketa. Bika diateta. Irun ezaketa. Irun diateta. Josi ezaketa. Josi diateta. Bika ezaketa. Nahikoa da, koño! Oie, Nik zuzendari jaunari ez diot inoiz hau txikaltzatu zindagizu. Ez bizota lainoz gezurrik esan eta... Nik langile prestua izan naiz beti. Izan gira euskal egiko bagulik. Gaztetan, baina, ez dut eban. Izan gira euskal egiko bagulik. Baina, festa zanua ziren oiek, eh?
Bueltatxo bat eman. Gerrika Coca-Cola, barre preskantia. Bost kortzen naiz, porroa erretakora. Porroak edo, baina gutxi zen bat. Asko jota, eta porroak bakarrik, koka eta kaka horiek parte. Sarri, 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 Gazte eta ez gaude konforme. Baina orain. Bizkaiko aberatsak dira diruzale txerrien. Hori da, hori da hartu behar dukun eredua zemeze bestela. Negarrekin goluke zure amakoa beti. Zergatik, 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 zergatik. Zer egin dago. Koker dugu zertxarrik egin. Zer egiten dago. Ondo portatu gara beti zurek. Etxera bueltatzen bazara, telebista berri ban jarriko izugor zure gelan, eta antena parabolikoa, eta iPad, eta iPod, eta iPhone, eta eskalestri bat, baina bueltatu etxera zenbe, zenik, nik, nik. Maite zaitu, maite, maite zaitu, maite zaitu pila patata tortilla. Maite zaitu, maite, maite zaitu, maite zaitu pila patata tortilla. Hei! Aterkarik! Amar. Bederatzi. Zortzi. Zazpi. Sei. Bost. Lau. Hiru. Bi. Bat. Ignizioa. Eskerrak, motorra fallatzen zuela kontuatu aizela eta aldatu jogula, bestela? Ba, azkenen ez diot motorra aldatu, eh? Ez zun beharrik. Nola ez zula beharrik? Baina motorra berotuta lehertu ingo, eh? Ez, motorra ez da lehertuko lasaion. Baina motorra berotzen ba, koetea lehertu ingo, eh? Motorrak ez du suartuko lasaion. Lehertu ingo, eh? Ez ala lehertuko. Lehertu ingo, eh? Ez ala lehertuko. Lehertu ingo, eh? Eida, ez ala lehertuko. Lehertu ingo, ala? Ez, ba, ez ala lehertuko. Baiet? Ez, ez, baiet? Ez, baiet? Artekarik! Estarrin Beotibarko Frantzisko. Beste estarrin Iruretagoiena hirugarrena. Eta azken estarrin Patxi Pekeño. Zertago? Tengo deu! Mojo! Jaz! Pasa! Eitu! Messie! Ba, ezin dit, ba, itxo, Messie, amaiketan parrokin, Messie! Messie, ez, komplete, zer komplete, ekuten boa!
Se complete la sagardotegi. Atualde. Aire bera. Ba, kaixo, kaixo. Gabon dizuela. Frantxez autobus gabatzerzian, eta, bueno, esan dut, di. Junda itazela frantxezak tea pastakin jatea, dio. Nauzi, tea pastakin ez duen frantxezak jatea, noin gingilesak hartzeu, eh. Ize jaingo egin nutila. Ze abile hemen, alde itzak hemen dik. Haune, nahi lanak eta, ahi, atea zazio ze pikatzeko, hola, atea zautein pikatzeko, hori egitara gozineten, eta, eh. Gozi, bai, atea jek, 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 bidurripe, han, erroskua. Seguro, eh? Bai, nueva zalandati ekarri deu. Zea, egazti bada, egazti, ja. Kiwi, Ollotegi nizan deu, hazi deu. Berua, gota horre. Gota, bai, bai. Kiwi, eharrazkoa. Moda jarrikoa. Aberaz, tingo, eonegin. Bildurripe, ei! Nik etxia jango, paketan balia. Nei tokat da baino. Hua beteta, buketeta. Kiwi hoi, zer da, frutia ez alda. Ez, salte, hemen frutaik eta genero hoi ezte ibiltzenko. Kiwi eda, nueva zelandati ekarretako egazti bat. Ez ez ezatuko, haragi, ea kutxilek. Asko biagatzen. Kiwi, kiwi da, hau jaten aizatzen zuen. Baina, ipur dita. Kiwi, eharrazkoa. Horrek ez dake egoiketa. Hoxe, pega bakarra, egoik ez dakala. Baina, haragitza oso, xamurra do, xamore handiku bat do. Ni moko bat okatu zaitu. Bai, moko bat, bai. Ike, moko bat, kako ez dira, eh? Baita. Ez hartu bere sudurrak, eh? Bai, moskatu izan da. Bueno, balare, bueno, eako txitek ondun, osean ondo. Eako txitek ondun, osean ondo. Bueno, oso ondo. Hor jartzea, bla, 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 eta ni hemen naho. Kiwi, eharrazkoa. Beste trauska hartu nahal duzue. Hartu. Beitu zera, ba. Harri. Nik ebalakat kiwi bat etxian, ze kuartu handakat, oso xoari eta jatzen da. Eta izena du Francisco. Francisco, eta hoste ja, zera, kiwi ja, Francisco. Dios. Oire, pasea berko duz, pikadura, zik pasea berko duz, oire, almo diga giteko. Zera, Francisco, zera, oi. Utilozu gaixua etxean ekitzen zea hoi. Zertek, zertek! Nauzin, ez pasan nahi nire Francisco pikadora timez edez oso garina ondila diat. Utilozu! Zepasatzean, zazpi hilabetekin jatzen eta oixe, oixe. Zazpikitea. Ba, oita. Bueno, bale, lasai honai, eh? Eta hoen, kibitza patxi ozeo justak eta unai panelea, asintxo! Unai panelea! Musika! Hau pasintxo! Zura jauka bengo zuen. Izane, oain, momentua baita, junai panelea, asentxo, hau nahi momentua egeta. Errue da inozi daurien momentua, gaur, gurekin, Patxo Telleri eta Mikel Martínez aituko dira! Bueno, zuetako zein inokoa goa. Bai, Mikel, ikunai, tira daik egoek, venga, jarri egin. Patxo, zula gondi jozu, bazta ere. Ametxe, kontu eroibe, kontu eroibe. Ametxe, erruel eta inosi daulia. Guain, Mikel Martínezek, gotik emango jo ruletain, tokatzen dan sobri hartu, eta gero ikusiko deu barrun zer do. Egin bau, eskuale egin. Naizu bezala, eman gotik. Mikel, eman. Adoa. Hola, plat, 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 plat. Hortxe, a ver, a ver, nunca entzian. A ver. Plat, hortxe. Harto, la jetxi bera. Guain, pilla honea, torri. Da guain, sobre barrun da hona ikusi beharko deu. Bertan, letra batzuk azaldeko ia. Letra oikin geopanelian osatu beharko zue, gure esaldia. Nik hau ikusi dut aurreko batzuetan eta oso zaila da. Zaila, ikierri zaila, baina sari jare ona. Hernaniko batzueta sardut egin lau launentzeko. Bueno, ze letra dira akutsi ondo? A ver, hortxe. T-X-P-U. Ixirik egon nahi, inotila. Ondo, ia, izikazte. Letra oikin abiliz. Osatu beharko zue gure paneleko esaldia. Esaldia, sardotei munduko esaldi bada. Eta sardia bakizue, eharra.
Altu eta sarot egin lau launentzako afari bat gratis, de balde, doan! Deo, enetan, benetan! Hau, batu behar dugu, eh? Bueno, etxe, etxe, roen dien gehazi! Hore jarritxo, oie dia, oita amar segundu eskazu ez matzeko! Zer, Rubio, oita amar segundu, denbora! Ja, baina hori ez matu behar dugu! Oie jarriak kukurruko indu! Lehenengo pista, frutu lehor badal, goikoa, eh? Lehenengo zea egin da. Denboa pasatzen nahi da? Iki herri, zaila, akazu egaur! Eta bigarrena gorputzeko atal bat, eta behazte, jaizin dugu naiz. Guk sarote inaskotan esate dugu. Arriskatu gu naiz. Arriskatu! Kontu! Pentsatu ondo, eh? Intxaurrak, kopetakin, ez puzkal. Bueno... A ber, esan berriz, denbora bukatu da! Zein da erantzun zuzena? Intxaurrak, kopetakin, ez puzkal. Ikustau, asentxo, ikustau. Bueno, askotan esate dugu hartzara. Kago! Hau alderantzi, zei da berriz? Erdia daukagu gau. Intxaurra. Kopetakin. Kopetakin. Ez puzkal. Atzaten da, zorionak. Zorionak. Ez dozinizte. Kiwi, gero lau akungutzate elkarren izanotera, grati! Asintxo, ekartza, pasare ja! Bueno, hemen txea, akutxion du, altu eta saro degin ernanin, lau launentzako, mazkari bat falla, de balde! Zaste sardo dut zuzue gaurkoan? Beste sardo, azter egiten du sardo berriak gure, aurten gana, sardo politia gau, eta aztero, egiten eta berriak atzatzea guain gontan, inolvidablia! Dios, baina! Bai, da sagardo berri bat, nola, sagardotegi jendiak sagardo dateu, eta gero pisaite... Eona esilegi, zer, montra ez zaga, denak aitetu hemen, zer? Bueno, sagardo polia bat, zaprazu zazue eta hemen zazue, etxea, eh? Asen da! Batu, bilurripe! Azteek da urrungo azte arte? Bai, mexitzen da! No, azte viajatze aragi bila egon barko, zuen noatea jarri zeria ez zete juten da! Igual viajatu ez dio, ekarringo dugu, genero uno akau go, genero uno! Asintxo, eman eurra horri, eta zein du! Bai, zuzea, animatu gandia! Eurra bez ematei nahi! Gena esilek, mezi bai eurra motea! Hala, seizazue, txintxo egin! Bai, segi ondo! Bale, aio! Gero, listuak! Gero, listuak! Biltan ikusi behar deu, a eskola, ja! Sartu bideoa! Iritsi txuk morroskuak todo terrenuan Mafia bat montatu dute pasarrik iruan Akizu hain zen egoziotan, eolorako kontuzik inetan Inoiz ez zio jakitei gure a eskola jekin A eskola jekin Batoz, batoz Batoz, batoz Batoz, batoz Gendu faetik ez bai jaso nahi betxun erdian eiskoa gada bat Vale Me kago en del burgo Zer de ginegi Entiako altzate ontaz Zein hilda, zein hilda Ez inorez, hil inorez Baina arabako zelei batean gasa aurkitu dute Gasa? Eta zertago nahi dit jepa, gasa? Ba, eltsia berotzeko, eo? Hara, hau de ontzoio pari hau. Gasa lurrak ematen duen lehen gaia da. Euskal Herriera dibidez Sibiretik eta Afrikatik gartzen dute, baina orain araban aurkitu duten ez, ba, gase dut horik izta behar, eta hor, negozio aukera ikara gargetako. Isin duen, nege? Baina. To, gas, natu da. Arloban noren saliteriak araitzu hori izenean, Josimai, ze janduzu! Urrastilean baharru gara izan dit, azagin eta sakarmete guztekin eta... Badiat nik, gazia dutua natu dela. Hi, gaza nahezte broma, eh? Gaza bileto ezko kriston diru pilatatzia baziot! Baina, haideek, Rufino, hostitzen nahezaten, zea? Hi, igual hemen kanpon gaza izango jo? Oh, bai, garai baten erraten zuten, horko zela joi eten zehose bazela, maurik eta guzti biltzen omentzira. Maurik? Zein di, hoi? Maurik, zea, ipordi urdinarakaten monuak! Hau da, ontsoin izua dauena hemen, hara! Maoriak, Zelanda berreko aborigenak dira, eta hor zelaian urbile ibiltzen direnak, zahoriak dira, zahoriak! Heu nateko amaberginaren erbita zirkulararen izenean, aldrebe usazerate gero, eh? Bueno, kontua da, ni gaztetan zahori moduan ibilita, bonitzela eta baita ura aurkitutako ere, eta
gasare igual topatuko nuke. Ha, nik ere gura aurkitu izan dut, kanilako txorrote irekita. Nahi bali maizue, saia gintezke, gasa bilatzen, makina bankituta bere lakmoera. Ah, alo, bazen, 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 bera. Iñigi, makina honek bala jolde. Ez, Jose Mari, ez. Hauxe da, zaurien makina, hauxe. Nikolako makiliak tirako masak egiteko erabiltzen ditun. Egon adixilik, Floren, konzentratu nahian abilek eta... Usta, paken, honek diamantea bilatu isek eta... Lurrazteko indar eta korronte telurikoak, emaita zuen afarroako aita zaharraren indarra. Haritzak eta pagoa, lurra eta harria, belarra eta ura, sua eta aizea. Jesus, parte meteorologiko, mea miego dago edin! Egon nahi zuen, garrupin! Sentitzen ariok, sentitzen ariok! Jarraitu niri! Honatx, sentitzen dut korrontzea, hemen egin behar dezulua! Etxe obate gaizki, etxeko zelagien gasa bilatzia. Horain honetan, Jose Mari, aberaztu engoizuk, aberaztu! Eno bilatzen ordia, gasa eta zegina, gio izango du, eskapia eta ostia. Jose Mari! Horain honetan gasa topatu ezkero, magnate izango ditu, magnate! Bai, magnate eta mangante! Horan, eskiz ziatzeka ziatzean, tia ia. Tom, gas natu ala! Irreala zein dit! Negi, antzaz, Jose, azte oso ardamak egita. Hara, nik ez dakit horraztian gasa dagoen ala ez, baina zerbait bat daugela, seguru. Usta, bote guzta, antzaz, Jose! Bueno, guazen ba, barrune arrezko prestatu txeta, eh? Ja, guazen ba. Guazen bati! Guazen jatera. Hoi, hau, jauzako jereo! I, fina guamuz, tarde dio! Xileo nahi, arrepi. Ah, fie. I. Te. Te piste horkan bozeba. Argila, txioki! Argila! Txarri! Zaita jo, gure terrenotan. I! Bai, I! Pasa barra derrepente! Bai, bade, ai! Nazka baina! Zeinekoi, zeinekoi, zeinekoi! Kaixo, Antxon Mari imaz naiz, Petrona horrekoa. Horren dela egun batzu norbaiteko hor zulu hain da, Petrolo agertu. Kauen, Delburgo! Dionek inuen zuloa! Neuko aurkitu dut Petroleoa! Sentitzen dut, baina horrelako zerbait agertzen denean, aurkitzen duenaren tzat izaten da, kasu honetan, Petronorren tzat. Ez da izango! Hene! Neuko aurkitu dut! Inaki, inaki, diraia behatzeti! Neri ni nahi gabe petrolio eta Mikel Martínez egin, earki, guztua, Finlandian. Bai, Finlandian da guai derrepente kirolari jarri bargea. Gure hurreko gobidatu batin beste erremedioik ez baitzegu gelditzen. Horegin ikestakik badakin sofan geldikotea. Gurekin saiatzea minutu pare batzuk gote, baina gio ipurdi asetxo naltxatzeu. Zein da, hasi muniai! Atzabarre hasi! Hola,
Sofan, bai, lasai, baita, baina, bueno, gio ikusi gozuen, hola. Ordu bete, hola. Oi, ba, hola, Andriak esaten jo nian, tarten. Baina, guen go bideo enten, ez dakit balako egesan dut jo, ikustagun desiatzen gaudeta. Hasin, ostillaken beste atal berri batea. Zeite du hemen, elurretan gaude. Elurretan maldan bera botatzeko asmokin. Josta lupila erra ekarritu gu eta guazen, lehen balien. Botilak, pase mali altea. Ya van a operar gallo gandino. Zeago, eurila, zizun da eurila, bakizu zerrakan, elurra hortu eta lokatza ageritu. Baina alarean ibili zinetan. Osatu, benu hola txikitea bezala jarra. Baina ben ikustu dut lokatzaren bila ibili zinetela. Baina, belarritan ez, ose, apurro da, gata nik, eh? Bueno, hasi, guen etxea, jun, sofan gozo, gozo. Berdan bezala, sofan eragin penegokia emanaz, eta... Eta berru guazten zekartezun. Zose, garri, pentsa guen jatzen. Gaitza, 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 gaitza. Bikote bat, zuek ez zautuko ituzue. Ai, kendu, Mari zikile hori. Zeintzu zian, Mikel Nazabal eta Xabier... Olazabal. Mikel Olazabal, ez te unik ondo esate deuna. Eta Xabier Azkar gorta. Zendo, arrokeriaz jozia, zampionza!
Ikusi, makusi. Zer ikusi? Gauza bat, azten dela, azten dela. Zaz! Zantion za. Oso ondo, Xavier, asmatu duzu. Hemen txegaitu zue. Zendo... Eta arrokeriari gabe. Plat... Zer duzu? Zer erori da? Tabla de Iberikos. Tabla de Iberikos, bat artean ere. Hautxe zen. Tortila. Tortila! Ikusi, zer nolako merienda polita preparatu dugun. Gabo jaun andreok, hauzea txampionza. Gaurko honetan, etzean, zendo eta arrokeriari gabe, obrak egiten, ibiltzen direna ikusiko ditugu. Bai, izan ere, ni etxe askotan egon naiz munduan zehar, eta Yokohama Marino zen nengoela, Salinaseri ezaten nion, ez egin obrarik etzean. Etzeko txapuzeroak ikusgai. Ikusazue, bideoan, obraren bat, ermitaren bat edo badute, eta kontuz. Adio! Ikuste gertatu zaien, sekulako ondamendia, Jaun Andreok. Sekulakoa. Zezi aurten Championsen bezala, ezta? Ondamendia... Bai, ondoratuta ikuste ditugu. Eta burua altza ezinik. Eta hor, adreilua pasaka, baina distraitu egin dute, eta... Sekulako belar ondokoa eman dio. Bai, hori bihar ez da joango lanera, seguruenik, edo entrenatzera. Igandean ez du jokatuko. Eta ikusi taladro txar batek zer ekar dezakeen? Broka da hori, broka enkazkilatu egin zaio eta zintzilika geratu da. Belarra mozteko? Adios. Hori da, artista hori. Hola, moztu egin berdu kristauak, belarra. Bikaina, orain, fotosisteman errebelatuko dugu. Zertzen, diskoboloa, ez da? Diskoboloa edo txibazen nengoela etangan ibiltzen ginen asko playan eta frisbeea izan zen. Jaun Andreok, baina zer burutazio izan duzu? Frisbeea, frisbeea jokatzeko ere, balio dezake honek. Han, puskatu ere, puskatu da. Eta honen bestez, azteko emaitzei errepasoa emango diegu. Azte honetan oso emaitza esanguratsua ditugu. Eta gogoratu jokoan direla emaitza hauek. Adibidez, trintzerpek bat, ostadarrek utz. Ostadarrek bat, Mikel, nahaztu egin zara. Bargan, trintzerpek iru, ostadarrek bat, iran iotik, gaizki izan didate. Zikloz jurre bazo, bat, bazurto, bi. Bazurto ere hor sartu da ligan eta gogor da bilkigu. Bai, emaitza honekin pomadan sartzen da. Pomadan sartzen da, ez da. Beste emaitza bat, Kristeleria Nogalesek utz, PSV Eindhovenek utz. Bueno, utz eta utz ez da oso emaitza ona, baina PSV Eindhovenentzako ez da txarra. Zondikak bat, Zantzek utz. Eskabazionez Zarandonak bi, Otzarkoaga Asoziadozek utz. Texas Lazartek iru, Chelseak berriro ere utz. Horrot galanta Txelzirena buru altza ezin da, negargarri, lotzagarri bilazboa zentaldea. Maitzei errepazoa eman eta gero, zelaietan eta hainbeste aldiz agertzen zaizkigun, indeseableak. Bai, indeseable asko daude. Ikusi ezagun bideoa, Azpeitian askoitian gehiago behar bada. Bai, bezente gehiago. Ikusi, zertan ari da pailazo hori. Berretzikoak egongo ziren. Bikingoak ere tartean, tanga dutelarik. Beste honi ere, jarri, eta kontu zor, kontu zor. Hau, dutako ibarik Bolivian izango da. Eta beste horrek zer egiten du, Jaun Andreok, lasterketan ira. Rus final. Rus finalean ezinean ibili da. Eta beste txotxolo hau ere badoa touchdown egitera. Touchdown. Baina seguridadeko gizonak plakaje bikaina egin diote. Sekulako... Abaitu, txibazeko irudiak! Bai, hau, bueno, hau gogoan ditut imagina hauek. Zua txinen hori? Ez, baina nire lagun min bat zen blokajea egin zuena. Nola, zuen izena? Txitzaritoren lehen guzu txikia. Txitzaritoren, pantzo bila egian? Pantzito! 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 Eta, honen bestez, ardezagun erroda jabana, Xavier, honen bestez... Eta honen gan... Uztaia gora, lurretiz zerura, orain alde batera,
eta gero bestera. Tabera, bai, Uztaibarruan preso, geratu naiz orain. Ran roberra, po, Ran roberra, po. Champion zaleok, gozatu. Datorren aster arte. Jo jakin bada ze zein da? Bai, hoixe Eriz Magoa, etorra daia. Ondo zanak, Jose Felipe, aizuko. Jose Felipe den, antza izugarria. Ez zara izango horrela betaurreko jarrita. Mikel, Jose Felipe Auzmendin antza dakala? Aire bat. Onera edo txarrera begiratu eta bai. Jose Felipe Auzmendin antza dakala? Ez dakit nori eskatu behar dira. Ai. Baina, bai, nik uste bai. Ni beti astero magia egiten dagoen egin, baina gaur ez dut magia egin nahi. Jolastu nahiko nuke, bueno, ni magia gustatzen zait, baina bai gustatzen zait trampak egitea edo trampak egitea ez, trampak ikastea eta urak eta partida klandestinoetan jolastekoekin. Baina dago beste bat askoz ospetsuagoa edo urte asko daramana eta bueno, Ramblasetan Bartzelonan asko ikusten dena, egiten hori dena hiru intxaurrekin, bai? Hiru intxaurrekin eta ilarra batekin. Eta orduan, hau zerta datzan. Asmatu behar da, dundagon, hilarra duen. Eskatuko nizuke, Mikel eta Batxo konprobatu plastikozkoa dira, baina, bueno, bai, maruntak eta normal. Bai. Nik egon duena izemen, hasi baino lehen, jolasten kolos de zentro de dia, eta asier munienekin, eta aie, pastizara bat atea de, momentu bat. Apostu txikina beti 50 € izaten da. Hale, orduan, nik honekin irabaztea dira asko. Gauzat esan nahi dut etxan guztientzako, ez azutela inoiz aposta behikin. Beti galdu egiten. Bai. Beti, ez dago irabazteko formari. Vale? Ordu ni gaur erakutsiko dizuet zen olako trampak egiten dira. Bai, kontatu baldut, behin kalean edo sortatu zitzaidan olako sea batean edo, eta bakisu betikoa jendea hor papaba posto egiten dirua eta horrela eta betikoa, ez? Eta azkenean bikote bat etorri zen, eta dirua jarri zuen, baina hor gertatu zena ni hor nengoen ere, begiratzen eta gertatu zena izan zen bat batean desagertu zirela. Denak, mailak, dadoak, denak gelditu ginen bakarrik bikote hori eta ni hor bueltak ematen edo bai, ze gertatu da. Bai, generalki izaten da betuko dugu. Egin. Ez joango, gainaz dugu aposturik ingo, baizik eta erakutsiko izuet. Vale. Trampa asko daude, baina bueno, ni basikoenak edo erresenak erakutsiko izuen nola egiten da, bai, etxan ikus dezazuten. Egia da, joko hau egiten duten inkalen 7 pertsona goten diela egiten. Bat egiten du, baina gero daude 6 pertsona joko pintxatuak. Bi, polizia, aldina datozte, eta 4 aurren apostuak egiten. Eta berotzeko. Berotzeko, hori da, eh? Zuke horixin, berde. Horro nik gaur esplikatuko izuet nola egiten da. Bai, tamien dakat, ilarra bat, ordu, Mikel, hartu ilarra, mesedez, ez dizute zer eman, arreta ipin, ez. Nik hemen poltsikoan dakat, hementxe. Hau da, arreta aukitzeko, bale, arreta aukitzeko. Erne, oso klaren gut, etxen ondo ikus dezatuten, nik estaliko dut, ilarra erdikoarekin, eta horrein dator. Patxo, nuna apostatuko zenuke. Baina hemen. Erdin. Dirua jolastu bat emagenun, irabaziko zen buke. Bia! Bale, baina horrein dikanez dugu jolastu hor du. Mikel, hartu mesedez. Ez, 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 arreta egoteko, bale? Hor duan, horrein, hasiko naiz, baina gara, nik horrein ez den mugitu lenguan. Horrein hasiko naiz, intxaurrak mugitzen, eta dain zuek jarraitu behar dezute, hilarra non dago, bale? Hor du, oso, klaro, hor txikustea, eta azten geha, oso poieki. No, Mikel. Hemen, dirua jolastuko baina genuke, atzamarra altxatu, altxamarra altxatu, galdu egingo zen. Joder! Bai, claro, gelditzen daizkigu bil, Mikel, eguneko 50 nun. Ostras, ezken nire horri ere jarritu diot, pues, ez dakit, hemen. Hemen, ez galdu egingo zen, bai, ez dago lako, bale, erdian dago lako. Oiba. Bale, orduan, berri ringo dugu, orain bai, hartu zazu mese, ez, benetan eman ditut. Samina, barrunta da, normala da, bai? Venga, orain, berriro, zu erni igual zuk trampa ikusiko ez du hortika. Nik ez dut ikusiko. Ez, baina orain guan, bai, bale? Orduan, erne, estaltzen dugu erdikoa, eta bago bat, ze igual trampa ikusten duzu, ez dakit ikusiko duzu. Zuk ikusi zu. Baina, pixka bat. Ja. Mikel, nun! Nun! Uste dut horri, hemen, ez, geldingo zenuke. Ja. Eta hemen estare. Espero nuen, Hemen dago! Usten zenuten hor, baina ez. Ikusi aldezu trampa. Oso azkarra. Nik bai. Baina mantxoago egingo. Baina zu azkarra zarelako.
Hori da. Orain oso claro ingo dizu. Vale. Batxo, zuretako. Vale. Ponto entzat. Erdilan. Vale? Vale. Hortxe. Ta orain, venga. Bat. Bi. Eta hiru. Non? Koño. Bueno, orain ez batut asmatzen. Hemen, ez? Hor? Magaldu egingo zenu. Kabe la muñeta. Zergatik hemen dago. Yeah, vale? Baina esplikatuko dizuet nola egiten du, vale? Dago teknika bat honi deitzen zaiona bat asko daude, baina bat esplikatuko dizuet izena dula txang. Da aldaketa, bai? Txang magoa. Txan hoi da beste magoa laguna gaina, eskumila, txan, eh? Baina eta txang, estaltzen darrela eta distantzia honetara utzi behar da intxaurra. Mm-hmm. Vale? Tardun momentu baten oso azkarren egiten dugu hau. Tak. Baina oso azkarra eta ez da ikusten, bai? Hortxe, oso azkarra eta orduan zen, jendea pentsatzen du hemen dagoela, baina benetan hemen dago. Oso azkarra, eh? Mm. Distantzia utzi behar da, ez da gehiago egingo. Oso azkarra egingo dut orain. Eta hori egin duzu... Ez, orain egingo dut honekin, bai, ikusiko zute. Orain oso azkarra egingo dut, eta jarraitu egin behar dezute, bale? Oso azkarra egingo dut, eh? Ze, oso ondate atzait, eh? Nun! Bueno, gauza bat, eta hori indez doble txain, eta ez dago ez hemen. Claro, ez hemen. Claro. Hemen. Bai? Osa, que beti irabaztena, beti honekin beti irabaztena, beti irabaztena, beti irabaztena. Baina oso bereziki edo gauza berezi bat ingo dugu, bai? Eskatuko izun, Mikel, estaltzea, aukerarik onena da, pentsatzen ez duzu, o sea, zu bat jarritzen duzu eta esatezu, bueno, ba beste bat, orduan eguneko betorra eta marra. Izan ez egin, baina ere bai galdu egiten, honekin ebai galdu egiten eta orain oso, klaro, izan gotu ikusteko. Estal izazu mesedez? Eskerrarekin. Egin zunezko arekin, bai? Eta edalontzia gainean ipini. Hortxe, txon, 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 hortxe, txan ondo ikusten. Agnere, ipini izazu atzamarra horrela. Ez hortxe, hortxe, zaudun toketikan, hortxe luzatu besoa, eta atzamarra horrela jarri. Eta eskatuko dizut, Ainere, ipurdian jartzea atzamarra, osea, ipurdia edalontziaren ipurdian ipini. Osea, ez jarri hola, bale? Hanik ez dut ez herrin behar. Jarri, jarri, zu behitu ondo, ez ikusteko. Taren saiatuko naiz, zuk estalitako jarra, behin txorrarkin eta edalontziakin desagertzea, erne, badoa, oso azkarra da, bitu. Bat, eta jazta, atzamarrak endu, Ainere, altxatu edalontzia. Ipurditik? Altxatu, altxatu. Ipurdik utu jazue. Eta hor estar ez dago. Oi, orain bai, oi, perfecto, perfecto, perfecto. Edi! Baina, kaldera da, non dago, oso rexa, hemen. Baina jende asko esaten du, seguraski bat baino gehiora biltzen zutela, bai, hemen bai. Porkau dena ilusioa eta fantasia izaten da, eta ez dute sinistuko, baina, hemen ez dago, eta zu bertan altxatu edalontzia, altxatu intxaurra, eta hortxe bertan. Hortxe! Mila mozkauta gatu naiz, eh? Erin, zurrengo azten izan aldi maraukat, eh? Bai. Venga, segi ba! Aio! Aio! Guazera izaitzea, lasain da, zai? Txunditxuta da ditu gehiata. Artu nekua! Zarra berri, baita tortile eman diguenare. Aurre gaztek bazan, eh? Bai, pasi jertu alde! Bai, mareatzeko baize ondo ez da eman dik, eh? Baina, beste lako ez dut harto. Bai, bai. Bueno, baina entzen ondo altzeate. Metxe gaudegu, Mikel eta Patxokin. Bai, kaixo, kaixo, Mikel da Patxoko. Nino maguak eskatu izi, guai purde jagatzeko pasu baina ez dezu garri. Ez dezu garri, ez dezu. Atrentzi handia ez da, zue teatronta itzizate. Bai, apur bat. Martin ez da telegeta. Osea, diru asko egizte zu irabaziko, beti kontenedoretan bukatzen zu ezo egin. Uste eta idala, kontenedore baten historia edo antzitlan egin zen. Bale, zu, fama eta kontenedoretan, dago, diez, reciclaje, arregur reciclazten gara. Ekologista, ekologista. Baina hoi antzitlan bazan, eh? Gupetatzen gino jateko bila ez dezinatela. Garo, jana. Kontenedore baten historia, kipa, historia ederrak, polita, polita. Oian zuz lan bazan, eharra gainean. Bai, Patxota Martínez. Eske, oso nervioso jartzen aiz. Bai, Egitxalda! Egitxalda! Pastilla mota berri bat asmatu zen duela. Euskaraz eta mol. Bat bakarrik espillo bat, a ber, ja, zuk zerrenda bat daukazu hortik? Buf, ez gordo zen, baina, importan gara euskaraz eta mol, bilingüital,
Bueno, milaka pastilla. Badakizu ze gertatzen da, gu ez gara azue bezala, gu bilbotarra gara. Oh. Eta guk euskara, gure euskara, bueno, pixka bat ez da zuena bezain... aberatsa, guk antzerkian aritzeko guk komplemento vitaminikoa behar ditugu, dopatu behar gara. Zergindularia bezala. Nik ez behar ditu, osea, kaja bat eo rezeta ekarrik eo egon kanana. Bai, zue ere komeniko zaizue, bai. Bai, segurazki bai ez. Baina horregatik da, aritzeko, azken atokian aritzeko, dopajea. Ba, horti behar da horguk, Bai, batezei. Bai, nahi hor niteit. Bai, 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 bai. Bestela, nervioso jartzen naiz. Patxo, zu ni bezala bizioso samarra mentzea, zati piragua gustatzen zaizu, ez da? Piragua gustatzen zaizu. Bai, bai, azuen ere bai. Buk irunen artean ditu. Bai. Piragua, piragua. Zerkipentatu. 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 Hombre. Bueno, izue, ez te sinisten galderak itea bakarrikan etorri zatenik, eh? Ez, ez. Bai, bai, izan lehenko hastia nahiko triste junginan hemen dik. Bai. Gue tiri guztik hemen gehatu zian. Bai. Berri ze tiruak netorri gara. Bai, bai. Bai, karrera betu. Eta, totu gara arki prepatu deu, bai, hor karrera ingo deu. Portugari gabe, bakerik ez! Portugari gabe, bakerik ez! Felipe, Felipe, ja, alero iberreia jarri idiota, bai. Este zue pentsatuko zuen Felipe gure Sebastian irabaziko jenikan ez da. Bai, ba, hoxe pentsatze deu, ze gure jubilazitza guztek hemen jokatuko txeo. Felipe goitxe botantzio toni hundi asko. Ke asko. Ba, mila ocho apainez guriak irabazi. Agurtean gore. Ez ez. Bueno, ba, bitartzen bakizue, antolatu inberpen dutxa bat. Aksitua. Maik guantan gainean, Mikel ekitako izan gutu duwe. Bai, bilion bat osartu barko. Hori puerda imatik zau. Zein jarriko deua? Zein tokatzea guai. Gain jartzaile, anak jarriko alde. Gain jartzaile, venga, gain jartzaile. Mela katetze ba? Gain jartzaile, gain jartzaile. Jartzaile, gai jartzaile, hemen dato gai jartzaile, kontuz dibiliai, gai ahate gezpaek nahi, oie, bato gai jartzaile. Ba, fizitula sendatzeko ez da kurriturek horta oinazak imoztia, eh? Oi, ude berotan, egibaztu goxo goxo. Txoi, lanadak ateta. Zemoz, Maribi. Bueno, ondo, xamerko, kiskizena parra itxeu eta. Lo uniko mauxe gizona dakate ezea, fistulakin. Arda? Bai. Ta, noizti jotzeu ba zure senarrak instrumentua? Zea, ni noizti kasiu solfeo. Fistula zarrak, bueno, igual dit jo. 2,84 importez paizu. Bai. Tiketa biozu. Pare. Tori. Ta polsa? Ez, etxetik ekarri, Eta, ze krisisata igartzea alduzue bate... Nara dituko zeu ba, lehenkoa balakizu ze pasazitza joan? Ze pasazan ba... Zea, fruteriko sezitua honginan, eta han emakume pasion, zea, naranja zuritu eta pixatzen, bakizu ala azalak enduta, asko zeku txitio pixatzeu eta... Oida, oizane, gaur egun ibiltzean jendila jiakin, auskalon un bukatuko deun... Pentsatze aldezu! Bueno, Maribi... Bai, adio! Zulurdez, eroski ondo erosi supermerkatuko bezero leiala zara. Eta egun batean, sopas nor sobre bat eta kuarto imitat olibadu mortadela ordaindu eta gero, Maribik, txibaz botila bat antzeman dizu poltso barrutik. Eta baita ere, gula pakete bat dara mazu. Makulas edo freskagulas edo guliziosas de aginaga edo marka merkeren bat balizik era baina ez. Zuk, garestienak lapurtu dituzu. Aitzakia inoso bat asmatzen ari zara, kajerak seguridadeko ari dei ez diesa jon. Zortziko txikian berso bat. Maribi, nik ez dakit haun mundik agertu dan. Bota zanbertsua! Ez beratu horrela favorez, Maribi. Honen errua bota jozu ipezeari. Ez da kleptomania. Diru berra baizik, gasolia botatzeko nebe meu behari. Zorionak, Lurdez, dudabarik zuzara gaurko irabazlea. Horregatik Eusko Jaurlaritzako kultura zerburuak txapela jarriko dizu. Zorionak, Lurdez, dudabarik zuzara gaurko irabazlea.
Eroski ondo erosi supermerkatuen eskutik berriz, Campo Frío jamón de jor 1 gramo erosteko 20 centimoko deskontu txekea. Eta supermerkatuko zaindariak pakitok lore sorta bat eta hiru porrazo emango dizkizu. Zorionak eta eskerrik asko da hori. Izan zanpana, urdo jazpiko jazenka, jati pasa, eh? Segurida, segurida! Zer da, Real Sociedadko eta Datoetan izango batzen, zuek irabazi, eh? Erdi, erdian. Bai, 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 horretzega batean hasi. Oin, rebantxa indiar bai, rebantxa. Rebantxa, ez da diruki gordea. Bueno, berri zen. Dorna, dorna, atzen zoitxe. Baron telefon mobil ya bat atzen. Venga. Venga, beste egiztakao. Eta txaketa, arroi txaketa. Eta txaketa. Arroi txaketa. Bota, bota. Arroi txaketa. Venga, txaketa, hoize. Ona da, de napa, de napa. Listo. Iru, bi, bat, eman eurra! Acetamol, ¡Gracias!
Mikel Patxo, eskarrik asko. Zorte hona, antzerkin zinen, telebistan, dan guztitan, eta zuen bizine baita. Eskarrik asko, merizateatik. Guri, saldi uste, eskarrik asko. Dori, bezen euro, uto usartzeko. Asmana, maiazo, ainere, asmana, maiazo, favore. Asmana, eta txatetea. Venga, ara, seizazue, seizazue. Bueno, etxekuak, unizan, zorion txuak, zungo azterze. Eta bitartian, toma, manchu. Baina! Bederatzi, zortzi, zazpi, sei, zazp. Joa, parkatu. Ikasitako dut ez da, eh? Jo podo pasa mucha hambre, pero no podo pasa frio, porque tengo esta chaqueta que es del atletismo de Cuba, tu sabes, tu viste? Venga, venga. ¿Dónde está mi chaqueta? Esto es de verano. Ara, nik ez da izerdako en arraspia, gasa edo. Año zerbait badagoela, seguru. Ze parriteke. Año zer. Ze parriteko bai. Ara. Año zerbait badagoela badakite, eh? Jo. Se sube, se salta, ahí atrás, te hace rayo. ¡Ah! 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 ¡Ah